Google Driveen aplikazioak konektatu daitezke funtzionalidade edo funtzio gehiago edukitzeko plataforman. Adibidez, ez dakite, Officeko Publisher bezalako programa bat ez dago berez Google Driveen, hau da, ezin dute egin dokumento bat publikazio moduan. Baina horretarako aukera daukat aplikazio bat konektatzeko. Gutxi gora bera izango litzateke programatxo bat instalatzea bezala. Nondik egiten dut hori? Berria botoitik gehiago, badaude aukera gehiago, baina hemendik oso errez egin daiteke, ikus daitezke nik konektatutako beste aplikazio batzuk eta beko aldean dago konektatu aplikazio gehiago aukera. Kasu honetan, badekit izena LucidPress dela, aplikazioa uniz daude eta bila daitezke guk behar ditugunak. LucidPress hemen ikusten da, ikusten duzuen bezala nik ja instalatuta daukat eta hemendik emango lidake aukera desinstalatzeko, baina ez banu instalatuta edukiko, hemendik klik egin eta baimenak eskatuko lituzke eta baimena horiek emanta instalatuko genuke. Baimenak aipatu ditudanez, besterik gabe komentatu interesgarria edo egokia litzatekela baimen horiek zer eskatzen duten irakurtzea eta gero horren arabera erabakitzea instalatu ala ez. Batez ere, ongi irakurri behar da datuen babesaren zatia. Behin instalatuta, nondik erabiliko dut programa hori? Berria botoitik gehiago eta ikusten duzuen bezala hemen berezkoak badaude eta nik instalatutakoak ere bai. Eta horien artean egonen da LucidPress. Klik egiten baldin badut, partekatzearena esaten dit eta idekiko dit programa. Programan ikusiko duzuen bezala badaude plantilla batzuk aukeratzeko edo txuriz dagoen dokumento berri batetik has naiteke. Hau programa normal bat da eta hemen testoan nahi baldin badut jarri klik egin nuke testoan eta aukeratu tamaina eta hemen idatzteko aukera izango nuke. Itxeki dut testo txiki bat, kanpoan klik egin eta utziko dit handitzen, alde batera edo bestera. Testoa mugitu dezaket, nahi ban tokira, irudi bat sar dezaket, aurretik erabilitako irudiak edo berriak bila ditzazket, behin aukeratuta arrastratzea besterik ez dago, egin dezaket txikiagoa, proporzioak mantenduz, handiagoa, hau publikazio programa arrunta bat da. Gero gordetzeko, besterik gabe, programan bertan, save, ingelesez dago, eta horri zenbat jarriko nioke, aplikazioak, kasu honetan, enterri eman eta ikusten duzuen bezala aldatu dio hemen, orain ikusiko dugu Driveen kostatzen zaio pixka bat izen hori hartzea. Itxiko dut eta pentsa genezaken dokumentua hemen egongo litzatekela egin duan karpetan, baina ez du horrela egiten. Aplikazio asko egiten duten bezala, non gordetzen du? Nire unitatean sortzen duen, programa berak sortzen duen karpeta batean. Kasu honetan, LucidPress. Bi klik egiten baldin badut, aplikazioak berez ez dago izen horrekin, baina ikusten baldin badut orain egindakoa da, izena aldatu gabe dauka oraindik, baina denborarekin aldatuko lioke. Ikusten duzue, hau dela. Aldatzen ez baldin badio eta nik nahi baldin badio eskuz aldatu, aukera nuke, aldatu izena erabili eta ikusten duzu orain justo aldatu diola. Besterik gabe, hau izango litzateke modua, kanpoko aplikazio bat instalatu eta Google Drive-eri beste funtzio bat gehitzeko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.